Kaixo, gauzalala rekirrikiren abestia dantzatuko dugu. Eta lehenengo pertsonaien informazioa pizka bat emango dizuet. Kaixo, nik naiz, Ni Uxue naiz, nik Inigo naiz, eta ni Lider. Aiora Zulaika, Jose Maria Beretxe eta Mertxe Rodriguez abesleak dira. 1987ko abenduaren 24an sortu zen taldean. Hirukote bat ziren, 2002an 15 urte bete zituzten.